Isurtzan egon zen jale itzel bat. Bai, banderiaz. Banderiena, 79an, nintzen enterau zen, ni eskondute zerien... Kontatu bat. Eskondbidaiatan egon nintzen, da, klar, ordura arte, zera, Isurtzan, ez Maineri zen. Mainerik oso bandera zar eta Isurtzak kodantzariak egitea bien Espainiako banderaz. Urte horretan, Jaio, ez da zentu zen duen, Mikel Jaio. Bai, hil zana. Bai. Eta han egon zan jaleue, gazo hilek ostain nauten uzioa ben, ez dakiza, ni eskonbidea nintzen, bueno, Jaio, jalo itzela egon zan zerien, Isurtzako jaizetan. Orduen, 79 izan zen. Insuterako dantza, ez Espainiako banderaz, herriko banderaz. Herriko bandera nolabait izan zeikiena. Ez zehatza, galdu zalako, baina bai antzerako, da ni ibili nintzen hor, ikerketan, Nikolas Altzola, Geredea, Anai Berretxoa, tontorrekoa. Bueno, batei galdetu, besti galdetu, ez da bandera bardina, baina antzerakue bai bintzetu. Konservatu da, Abadiñon eta Berrixen eta Garaizen, ez da beste inun gordetan. Hor, paperro importante bat dukion Isurtzen oker espanago orduko alkateak, ez da? Ez, alkate ordeak. Alkate ordeak. Jose Belar izan zen alkate horren beste etzan sartu. Nik uste dut Juan Kapanaga... Hori, zetena menorizak alkate. Ez hori izan alkate orde. Da, claro, Kapanaga que solo... Baina, claro, ikusi behar da horren hemen aldetik, que solo den neba ero lenguzu ez dakit, neba ero lenguzu ezer zan sindikato vertikaleko kargu nahiko importante bat eukana. Horrek gero lortza bezan ez gaitasunak eta olako gauzak. Zuke badakiz. Frankismoen ostean ere bai, demokrazia. Baita, Kapanaga que solo. Hor egon zen Juan Kapanaga que solo izan zen. Alkati baino gehiago Jose Belar, Jose Belar maguna zelaia, baino gehiago hor burkan hil izan. Orduen egon zen zinegotzi, ez dakisuan komentukalien almazena daukana, gorratxateki? Bai, bitainoko. Bitainoko, haike izan zen kontzejal orduen, horrek esaben intervenidu. Bai beste bat amantegi zerekue, etxanokue. Beste, lau izango ziren, alkatiet hiru kontzejal izango ziren. Eta zelan amaitu eban, Isurtzako batzuk kartzelaroan zituzten edo zer? Multak edo zer? Nik uste dut kuartelera eroa biezela eta ondo zabizan trateuko, seguruti. Baina hor galditu zen dana, aurrera betzan joan. Durengoko kuarteletik bintzete aurrera betzan joan.